Bazen behin Ahotsu izeneko ahotsurako ikasle bat. Olabide ikastolan ikasten zuen, eta oso pozik joaten zen Estitxo eta Andrearekin jolastera. Oso lagun onak ziren, baina beraien gurasoek erdaraz hitz egiten zutenez, gazteleraz hitz egitea nahiago zuten. Egun batean parkera joan eta txakur ezagutu zuten, baloiaren atzetik ibili ziren ilundu zuen arte. Etxera joteko ordua heldu da, esan zuen Ahotsuk erdaraz. Bai, gu ere bagoaz, kroketak ditugu afaltzeko eta. Zein gozoak, deia der egin zuten. Txakur ez zuen etxera joateko asmo handirik. Pilota hartu eta haren atzetik korrika egiten jarraitzen zuen oraindik. Oso pozik zebilen jolasten, eta bere lagunak konturatu ziren ez zuela etxera joateko gogo handirik. Beraz, Ahotsuk etxera joan behar zela esan zion. Zirudienez, Txakur ez zuen hark esaten zuena ulertzen. Hori ikusita, Ahotsuk eskuekin keinuak eginez ozenago esaten saiatu zen. Oraindik Txakurrek ez duen jakinarazi nahi zion harrapatzen. Geroz eta keinu gehiago egiten zituen Txakur ulertu zezan. Ahotsuk zaunka hasten da etxita. Ez baizekien nola jakinarazi etxera joan behar zirela Txakurrari. Ahotsuk negarzo tinka hasi zen parkean eserik. Begietan askura sentitzen hasi zenean ezagutzen ez zuen musika polit bat entzuten hasi zen. Gero ez da gertuago eta ozenago. Ahotsu eta Txakur harrituta leku guztietara begiratzen hasi ziren. Ez zekiten nondik zetorren musika hori. Bat-batean, belar multzo batzuetatik argitxo izeneko iratxo txiki bat atera zen. Zergaitik zeuden negarrez, esan zuen argitxok 5 tonu leun batekin. Etxera joan behar dugu, baina nire laguntzakur ez nahi ulertzen. Modu askotan esaten saiatu naiz, frantsesez, ingelesez, estonieraz, grekeraz, ez dago modurik, ez dakit zer gehiago egin. Argitxok, Txakurri, 2 esaldi esan eta bere alamezua ulertu zuen. Ahotsuk, zur eta lur geratu zen. Nola de Montre ulertu zaitu hain erraz? Galdetu zuen Ahotsuk aho zabalik. Ez duzu euskaraz ezaten saiatu? Euskalduna gara, gauza asko egiteko gai gara euskaraz. Hizkuntza ederra daukagu, kultura indartsu daukagu. Hori erabili eta horretan sinetzi behar dugu.